Aste bururako, a ber, zer daukagu? Ba, bai, egualdia ikusita, ba, mendia juteko plana egin ditut nige, bai, Ana, eta betxu, ba, mendia amateko barrita bat, energia eta indar pixka amateko horralda pangora. Barrita bat egingo dugu hemen? Barrita bat egingo du momentu, bai, normal... oso prozesu simplea da. Bai? Eta erosi beharren bakizu guen jendia nore biltzen hor mendin gora, jesukizton posture bakin jantzea, nire hori, bai, Ana, arropa politiketan da, bueno, da nahiri. Baina oia aste ja nian, gelak, sobrezitok eta uzturre jotzeko, Bitu, nik, gauzat esan gezu, ni mendira banoa oso gutxitan juten naiz. Baina ni juten banaiz da bokadiloagatik. Solo mogokailo, txorizo, tortilla, patata, ara, gora, helduta, gero. Baina barrita edo horre gelak eta, bueno, barrita behar jaldik. Barrita nahi baldin bat zuen, etxian in. Guain ingo duen arrezetakin. Etxian eta gaur ikasiko duzu dezelan gaina. Oso errez. Jabikin. Osagaiak. Bai, hasiko gara osagaiekin. Bai. Lehen da bizikua. Abena kopuak, honek krujiente puntxo bat emango egu, almendrak, gari puztua edo arroz puztua, hau hola bakarrik aneko zagarria, ja. Estilla. Que no falte. Que no falte, azukria, potente, energia. Esneak honek krematasun puntxo bat emango esne digula. Esne pikin bat, Hau bizio puntxo hau da. Piku lehorrak, melokotoi lehorrak, aran lehorrak, hauek azukre, bueno, ba, estian tankeran. Azukre, glas tankerako azukrea, eta kanela pixkat. Osagaiak ikusi dituzue, zeintzu dien. Eta bai? Prozesua, guen dikan eta arrexagoan. Bai? Dana nastea. Dana nastu? Dana nastu. Hiri hori asko gustatzen zait. Landuko aldi azu. Asiko aldea. Xoabe asiko gara, dena nasten. Nik eskatu gizut, ez dia gehiot hartatzula botatzen azteko. Botatzen bitartian, asiko gara. Nasketa ingo betola. Bai, bai, botatzen hasi, ez di dana bueno, botako dio. Bueno, ze bota dugu hor? Hor bota dugu, abena kokua. Hemen, almendra botako dugu. Almendra. Dana botako dugu, nahi asko gustatzen zait. Zema gustatzen zaidan ez dia jausten danean. Joe, bia, nik gauzu bat esango gizut. Mami jaskatzetetenen hola jatetxetan da, beti bikotekin ajuten ezen esatiot. Irudi pornografikoa aldin badozu kaldaritzen da, mamia ez dian azpitik hausten. Ia, ez beti pornografia ateratzen dezu, eh? Sukaldaritza oso berdia baita, bai, gu beti berde. Bai. Bueno, hor zeari gara botatzen. Hemen, melokotoi lehorra eta aran lehorrak. Aran lehorra. Hemen ikustuzu. Eta harinago bota dugu? Pikuak, piku lehorrak, beha, pixka gixo, bizio pixka gixo bota. Venga, oso ondo. Bota jazu esnea, ana pixkat. Esnea. Bai, azukre pixkat, botako jo. Bale, eta oindena naztu. Bai, Ana, eta bakizu zindan nazteko mugik onena. Leno, ikusi jo niko laia jola besua sartu eta zariz bai. Guk hemen. Txak. Eskuekin? Eskuekin. Hori zuri dutziko dizitu. Ba, da, zai. Modu ikonena, hau da. Eskuekin ez temanak gero agurtzeko orduan, ba. Beti ire bade, hemen zehara harri hau ima. Kuste zuen hau, bai. Behatzen hasi zaigu. Eskuekin txak? Egitea gomendatzen bai, dezu, beti onena. Da hobeto, ez? Bai, manipulatze aldea, ba, askozte gehiu integratze baita, eta hau, prozesu bakarrez du kontatuan adala, labea sartu behar dala, vale. Gogortzeko. Gogortzeko. Ordun, gure nasketa. Denbora badaukago la sartuko deu, hola hemen eta emango dio ja, ba bueno, ba forma karratu xamarra emango dio. Txak, hola, Bai. Ta hau, hola, laben, 180 gradutan. Bez, eskuekin gaina hobeto forma ematekotan. Ba, forma ematekotan, beldurri gabe, eta parte, gastronomia eskukin gozatzea. Bai, ez da, eta zikintzia. Zikintzia, oza, daio lak, eta hori galtzen, ez daigu hola eleantismokin da, Ana, hori bai. Rekuperatu behar, ez da, hola, no baina. Bai, egia da, gogoratuko duz egiten ari garen, barrita energetikoa. Barrita energetikoa, bai, mendia bai. Jutean antzako, edo ez. Edo gaur, postre modu bukatuko du gaina, nik Ana, bai. Eakusteko, bia, hau baina, garritzeko. Kaguk hemen alaberik ez daukagu, eta denborarik ere ez daukagu. Ezan dugu labean sartu behar dela? 180 gradutan, 20 minutu. 20 minutu, Jak, da hon bezala, Hortxe, papela. Mate jozue forma papel honekin, labeko papelakin, eta honek, ba, gortasun puntu hartuko dugu. Gogortzeko, eta, labean sartuko dugu. Oida, eta emaitza zein da, nik eskutzikin zikin jazkaz, jada honeko, baino, behi. Oh, begira, ze polita. Daka, ematen du, zein dendatan erositakoa dela, Merke-merkia, etxean indakua, gaina, zuen errezeta, tuneatu nahi zuen bezala, gozatu, gukingo deu, hemen jarriko dugula. Txaka, jo, eskupia, hau da, dana hola, txupatzen azteko. Bezala. Eta, oi, Ana, gure bizioa, zegea gu bizio txarri gabe. Barritako onena. Hemen dago indarra, hemen dago sekretua. Zoriontasunan iturri ja. Hori da, txokolatea. Ze ona. Gehi jogotako, jo, bizkatez, hola politia gatzeko. Hola, bueno. Hau ja, beste gauza. Eta txokolateak inolan laban sartun da gogortzeko, beha? Hau, gio, frigorifikon gortu de gordeta, gortu ingo litzaiguk, Eta txokolateak inokiko nuke gure barrita, txokolate txuriakin. Bez, barrita txokolateak inegin dezakegu? Hoxe. Hori zan dugu, hor sartuta, ozgailuan sartu. Ozgailuan sartu, labetikan, ozgailua pasa, Jo, moztu, azkenen guke forma horre, bai. Forma hori eman di jo, nahi bazue txikitxokin olatiak batian hauea sartzeko, Bito, sartu lasai. Bito, hortxe ikusten ari gara,
Bueno, berriz esplikatuko, zer egin dugun da? Oso, errez. Hartu dugu osagai lehor batzuk, eztia eta azukredun fruta batzuk inoztu dugu, eta barrita bat dugu. Fenomeno, Javi. Eskerrik asko. Zuei beti bezala. Mila esker, benetan. Animatu eta mendi azte gure. Astelenean ere mentxe izango gara. Zekarriko diguzu astelenean? Ba, mendi nustutako dana rekuperatzeko, zerbait? Mila esker. Agur.